Danborrada Donostiako kaleetara ateratzen data ezin da zorroztasun historikoarekin zehaztu. 1826. urtean 3 iturrik hornitzen zuten hiria. Bertan, txandaren zain zeuden eskameak haien burnizkontziak jotzen hasi zirenean jarri behar omen da Danborradaren historiaren hasiera. Hala ere, ziur aski Danborrada Donostiako inauterietako konpartsa bat izango zen. Aurretik ere beste batzuk izan ziren. 1817. urtean adibidez, Itxubalentziarren maskarada eta Lorazainen konpartsa atera ziren, eta urtebete beranduago Kaldereroen konpartsa. Horrez gain, aipatzekoa da 1836ko Gerra Karlista garaiko Danborrada. Ordutik aurrera hartu zuten patroi santuaren omenez jaia ospatzeko ohitura. Goizaldean, Sant Esteban maisuaren 8 lagun eta gidari zutela kalez-kale ibiltzen ziren. Izan ere, Sarriegi maisuak ez zuen Donostiako martxa 1860 arte idatzi. Lehen urteetan barrikak bakarrik jotzen zituzten, eta aurrerago danbor soinuak batu zitzaizkien. Jaia urtarrilaren 20an gaueko 12etan hasten da. Konstituzio plazako holtzan, Gaztelubideko danborradak Donostiako martxa lehen aldiz jo, eta bandera altxatzen dutenean Donostiarrek hiriaren egunari hasiera ematen diote. Hurrengo 24 orduetan, hirian danborren eta barriken jaia bizitzen da, auzo guztietan Sarriegiren doinuak entzuten dira. Berriz ere gauerdia iristen denean, Union Artesanako danborradak jaisten du bandera eta jaia amaitutzat ematen da. Bien bitartean, patroiaren omenez, poza eta umore ona nagusi dira hirian. Urteek aurrera egin duten heinean, jaia asko handitu da, eta horren adierazgarri da helduen danborradaren ibilbidea. Izan ere, 1957an 10 besterik ez ziren. 1967an 54 talde atera ziren, eta aurtengoan 100 baino gehiago izango dira hiriko 7 auzoetatik danborrak eta barrikak astinduko dituzten danborradak.